Gaurko prentzaurrekoa egin dugu Arabarroi ailegatutako izunak salatzeko asmoz. Orain dela hilabete batzuk, abenduan ekimen bat egin genuen preso eta ieslarien alde. Horre 400 gazte baino gehiago kateatu ziren Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan, eta horren aurrean mozalege aplikatu eta hainbat izun ailegatu zaizkigu. Arabarroi zehazki 21.000 euroko izunak ailegatu zaizkigula. Bildu gara hemen bi ideia nagusi azpimarratzeko. Alde batetik mozaldegeari planto egiten diogula adierazteko, Nafarroako kideek egin zuten bezala, eta bestalde eta nagusiki euskal preso eta ieslarien aldeko konpromezuan berresten garela esateko, ez? Naiz eta ito nahi duten euskal gazteriak adierazten duen konpromezu hau ez dugula etxiko. Eta azkenik eta amaitzeko esatea eta animatzea gainontzeko euskal gazteei ekimen desobediente hauek abiatzera, desobedientearen bidetik askatuko baititugu.